Kaixo, Oiana, la loka de la casa naiz, eta aste honetan hondartzarako poltsa egiten ikasiko dugu. Erabilitudan materialak, Kasasol etxeko 6 ariko linoflame aria da, 130ean lioa eta 70ean biskosa dena. Hau aguamarina kolorean da eta argazkian ikusi duzun poltsa lehengo asteko txanoekin kolore berekoa da. Hau lila kolorekoa da. Eta bi kakorratz ezberdin erabiliko ditugu. Etiketak gomendatzen du 5-7 milimetroko kakorratza erabiltzea, baina oinarrian korapiloak estu gelditu daitezen 4 milimetroko kakorratza erabiliko dut oinarrian. Eta ondoren, poltsaren gorputza egiteko 5 milimetrokoa. Bai? Ondoren, artile jostorratza eta noski guraizeak. Has gaitezen. Hondartzarako poltsa hau oinarritik egiten hasiko dugu obalo batekin. Bai? Gogora ezazu 4 milimetroko kakorratzarekin hasiko dugula oinarrian korapiloak estuagoak eta orduan oinarria finkoagoa egon dadin. Eta, gogora ezazu, obaloa nola egiten den, zamau babesa egiten irakatsi nizun tutorialean, argi eta garbi azaltzen dizudala. Hemen pixkat gainetik pasako dugu. Bai? Orduan, oinarri honekin, nik benetazko, tamaina handiko poltsan 25 katetxo egin ditut, baina hemengoan 10 egingo ditut eredu moduan, bai? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eta 10. Dena den, katetxo honen tamaina edo obaloaren tamaina zure gustura izango da, bai? Alduzu nahi baduzu luzeagoa izan dadin edo borobilagoa, hori ja zure aukeran. Egin ditut hemen 10 katetxoak eta orain beste 2 katetxo egingo ditut altuera hartzeko eta 1, 2, 3, hirugarren katetxoan kakorratza sartuko dut eta hemen puntu altu bat egingo dut. Kakorratza txiki honekin batzuetan kostatuko da hasiera bereziki, aria potoloa denez, indarra egin beharko dugu, bai? Batzuetan pixkat gogorra egongo da, baina hasiera besterik ez da izango. Orduan, puntu altu bat egingo dugu, puntu altu bakoitzean. Eta azkeneko puntua egin baino lehen, ikusiko dugu nola egin. Horrela jarraituko dugu, puntu altu bat eginez, puntu altu bakoitzean. Kakorratzelarean aritzea ez badakizu, eta ikasi nahi baduzu, gogora ezazu, kakorratzelanean hasteko online kurtsoari doako sarrera daukazula, nire newsletterrari suskribatuz. Informazio kaixan daukazu nola egin. Horrela. Eta orain, hau da, azkenekoa. Bai? Eta orain, azkeneko katetxo hau gelditzen zait libre, bai? Eta katetxo honetan 5 puntu altu egingo ditut. Fijatu zaitez hemen soka daukagula, beraz, soka alde honetara eramango dugu pixkat, bale? Orduan hemen, 1, 2, 3, 4 eta 5. Bai? Eta
Orain, ari hau izkutatuz, puntu altu bat. Egingo dugu, puntu altu, beste aldeko puntu altu bakoitzaren aurrean, katetxo bakoitzean. Bai? Ari hartuko dut, eta hemen sartuko dut kakorratza, eta horrela. Bai? Eta horrela, korapilotxoa eta aria izkutatu egingo ditut. Bai? Puntu altu bat, puntu altu bakoitzean, puntu altu bat, puntu altu bakoitzean, eta horrela beste izkinara iritsi arte. Bale, beritsi naiz beste ertzera, ja formatzen ari da obaloa, hemen izkutatzen ari naizen aria moztu egingo dut, bai, ja, hor, ondo, gordeta egongo da, eta azkeneko izkina gelditzen zait. Bueltako lehenengo puntu hau, izkinako azken puntua da. Beraz, 4 puntu altu egingo ditut zulo berean. Bat, 2, 3, 4, eta horrela, 5. hau da, bai? Egin dugun lehenengoa. Hemen kakorratza sartu, puntua irristatuko dugu, eta, begira, formatu daia obaloa, bai? Hau da, gure lehenengo buelta. Hemendik aurrera, berriro ere, 2 katetxo egingo ditut altura hartzeko, altuera, puntu altu bat, puntu berean, bai? Eta orain, puntu altu bat egingo dut, puntu altu bakoitzean, izkinara iritsi arte. Bai? Horrela jarraituko dut, puntu altu bat, puntu altu bakoitzean, indar pixkat egin behar dugu zatitxo honetan, ba hori kakorratza txikia delako eta aria potoloa, orduan korapiloak estu gelditzen dira eta horrek indarra behar du. Orain, iritsi gara lehenengo izkinara, hemen aurreko bueltan egin ditugun izkinako 5 puntuak ditugu, eta orain 5 puntu horietan 2 puntu egingo ditugu puntu bakoitzean. Hau da, handitze edo gehitze bat puntu bakoitzean. Beraz, hemen 1 eta 2 puntu bakoitzean, 10 puntu osoan. 1 eta 2 puntu bikoitzak, 5 puntu bikoitzak. Bat eta 2, puntu berean, eta hemen ere, 1 eta 2. Eta horrela, egin dugu izkina, 1, 2, 3, 4, 5 puntu bikoitzekin, bai? Eta izkina formatu da. Eta orain, dinamika berdina. Puntu altu bat, puntu altu bakoitzean egingo dugu, bai? Puntu altu bat, puntu altu bakoitzean. Eta orain ikusiko dugu, izkinara iristen garenean,
nola egingo dugun. Hau da lerroko azkenekoa, eta orain berriro ere iritsi gara iskinara. Iskina honetan gauza bera egingo dugu, bi puntu bakoitzean. Bat, eta bi, puntu bikoitza hemen ere, bat, eta bi, puntu bikoitza, puntu bikoitza, eta orain, egin ditugu ja 4 puntu bikoitzak, eta orain gogoratu beti lehenengo puntua iskinakoa dela, orduan beste bat faltako litzaiguke 10 puntu horiek egiteko, beraz, bere puntu berean puntu bat egingo dut, eta puntu irristatua. Eta ona hemen obaloko bigarren puntua. Ikusten duzu nola hartzen duen forma hau. Hemendik aurrera, zure poltsaren oinarria handitzean, jarraituko dugu borobilean edo obaloan egiten dugunean jarraitzen dugun proportzioak. Orduan, iskina bakoitzean, orain handitze bat egin dugu puntu bakoitzean, urrengo bueltan izango litzateke handitze bat, puntu bat, urrengoan puntu bikoitza, puntu bat, puntu bikoitza, puntu bat, urrengoan puntu bikoitza bat, eta horrela, Ez badaukazu oso argi, gogoratu ezazu zamau abesa egiteko tutorialean, poliki eta argi eta garbi esplikatzen dizudala. Eta orain, oinarria prest daukadala, orain goruntz poltsaren gorputza lantzen hasiko naiz, eta horretarako kakorratza 4 milimetrokoa utzi egingo dut, eta 5 milimetrokoa hartuko dut. Hemen sartuko dut kakorratza, katetxo bat egingo dut airean, eta orain lehenengo buelta honetan ez dut handitzerik egingo, eta gainera erliebe puntu bat egingo dut puntu bakoitzean, puntu baxua izango da, eta zer esan nahi du erliebe puntuak? Hemen sartuko da kakorratza. Hemendik sartu beharrean, atzeko katetxoa soilik hartuko dut. Eta hemen puntu baxu bat egingo dut. Errepikatuko dut. Hemendik sartu beharrean, gerturatuko naiz. Hemendik sartu beharrean, hemengo katetxotik sartuko naiz, hemen ari hartu eta puntu baxua egingo dut. Berriro ere, hemen sartuko naiz, eta hemen puntu baxua egingo dut. Ikusten nola markatzen den hartu ez dudan aritxoarekin lerrotxo hau. Hemen horrela jarraituko dut, puntu baxu bat eginez puntu bakoitzean, baina atzeko aria soilik hartuz. Eta horrela jarraituko dut, buelta amaitu arte. Iritsi naiz buelta honen amaierara, berriro ere lehenengo puntuan kakorratza sartuko dut eta puntu irristatua egin. Hemen amaitu dugu buelta hau, eta ikusi nola markatzen den lerro hau. Eta hemendik aurrera berriro ere puntu altuekin arituko gara. Orduan, 2 katetxo egingo ditugu airean, eta puntu berean, puntu altu bat, eta horrela egingo dugu puntu altu bat, puntu altu bakoitzean.
Eta horrela, jarraituko dugu, buelta amaitu arte. Oraintxe amaitu dut buelta hau, puntu altu bat eginez puntu altu bakoitzean, eta orain puntu irristatua tokatuko litzaidake, baina bi koloreko poltsa egingo dut. Orduan, aprobetxatuko dugu tutorial hau ikasteko nola egiten den kolore aldaketa, bai? Orduan, kakorratza hemen sartuko dut puntu irristatua egiteko, baina ari turkesa hartu beharrean more edo lila hau hartuko dugu. Beraz, horrela irristatuko dugu eta egin dugu ja kolore aldaketa. Orain, hemen bi aritxo hauek ditugu, aske dagoena hor utziko dugu eta bestea hartuko dugu, bikatetxo airean, hemendik turkesa aritik pixkatira egingo dugu puntuak ondo gelditu daitezen, eta orain puntu normal jarraituko dugu puntu altu bat eginez puntu bakoitzean. Bi edo hiru eginak ditugunean ikusiko dugu zer egin beste aldearekin. Orduan, hemen gaudela, hau askatu ez dadin, korapilo suabe bat egingo dugu, hemen, bat, eta bi. Indar asko egin gabe, horrela puntuak ez dira mugituko. Horrela, eta ondoren buelta amaitzerakoan, ari hau galdu egingo dugu, more kolorean. Orduan, hemendik aurrera, puntu altu bat egingo dugu, puntu altu bakoitzean. Eta beste aldera, iristen garenean, elkar ikusiko dugu. Bueno, iritsi gara buelta honen amaierara, lila kolorearekin, eta berriro ere turkesa kolorera itzuliko naiz. Beraz, puntu irristatua egiteko orduan, kakorratza sartuko dut, baina ekarriko dudan aria turkesa izango da. Bai? Irristatu egingo dut, hemendik tira egingo dut pixkat, puntuak ondo helduta gelditu daitezen, eta hemen berriro ere bi katetxo egingo ditut airean, puntu altu bat lehenengo puntuan, eta puntu altu bat puntu bakoitzean. Eta horrela egingo ditugu kolore aldaketak. Bai? Orain ikus dezagun nola gelditzen den atzeko partean. Bai? Hemendik tira egingo dut. Puntuak ondo itxita gelditu daitezen. Eta hau gelditu zaigu pixkat solte. Orduan, artile horratzau hartuko dugu. Eta morea edo lila kolore honetan galdu egingo dut. Bai? Hemendik. Turkesari aukendu egingo dut, eta hemendik. Galdu egingo dut, eta horrela ez digu gehiago molestatuko. Horrela, hemen moztu egingo dut, eta kito. Eta orain, ikusten dugu nola, atzetik ikusita nabaritzen den, nola egiten den kolore aldaketa, bai? Baina, bueno, atzeko partea da, beraz. Garrantzizkoena, garbia edo ari solte gutxienekin gelditzea, bale? Eta orain, hemendik aurrera, lerro bat. Bueno, hori gustora, nik egingo dut lerro bat turkesan, beste lerro bat, lila kolore honetan, eta horrela jarraituko dut poltsaren luzera, nire gustukoa izan dadin, eta euskarriak jarri baino lehenago elkarri ikusiko dugu berriro. Begira, amaitu dut
poltsa honen gorputza, bakarrik falta zaizkit 2 lerro, euskarria jartzeko 2 lerro horiek, bale? Orduan, ikusten duzun bezala nik marra bat, turkesa beste bat, lila egin ditut, baina hori zuk ere gustora egin dezakezu. Orain, urrengo lerroarekin jarraitu baino lehenago, lila kolorea tokatuko litzaigukela, gure poltsaren puntu kantitatea hartuko dugu eta zati 4 egingo dugu. Eta 4 puntu horietan markadore bat jarriko dugu. Bideo hau grabatuko dut grabaketa originalean uste dudalako ez dagoela oso argi nun jarri markadoreak. Orduan, poltsoia egina dago, baina ikusten duzun bezala zuloak hemen kokatua daude eta hor da markadorea jarri behar dugun lekua. Orduan, 4 zatitan banatu ditugu puntu kopurua, baina garrantzitsua da 2 puntu hauek obaloarekiko paraleloak izatea, bai? Eta zentratuak bezala egotea, bai? Horrela, gero soka jartzen dugunean, obaloaren forma errespetatuko du. Orduan, hementxe jarriko dugu. Kontatu ditut nire poltsaren puntuak, kasu txiki honetan, edo eredu txiki honetan, 36 puntu atera zaizkit, 4 zatitan 9 ateratzen dira, eta markadore bat jarri dut, 9. puntu bakoitzean. Orain, urrengo bueltan, lila kolorearekin jarraitzea tokatzen zait, orduan, puntu irristatua, puntu lila honekin egingo dut, berriro ere 2 katetxo airean, puntu altu bat, puntu berean, eta puntu altu bat egingo dut puntu bakoitzean, markadorea dagoen lekura iritsi arte. Eta orain, bertara iristen naizenean, iritsi naiz, hemen daukat lehenengo markadorea, hemen katetxo bat egingo dut airean, eta urrengo puntu altuarekin jarraituko dut berdin. Puntu altu bat eginez, puntu altu bakoitzean. Eta ikusten duzun bezala, markadorea dagoen lekuan, zulotxo bat gelditzen da, bai? Orduan, horrela, jarraituko dugu. Puntu altu bat eginez, puntu altu bakoitzean. Berriro ere iritsi naiz markadorea daukan puntura, hemen berriro ere katetxo bat egingo dut airean, eta urrengo puntu altuan jarraituko dut puntu altu bat eginez. Eta puntu altu hau landu gabe gelditzen da eta zulotxo bat erdian. Eta horrela jarraituko dugu, buelta amaitu arte. Amaitu dut lila koloreko buelta hau, bai, zulotxoak markatuak gelditu dira, markadorea dagoen lekuan, eta orain berriro ere kolore aldaketa egingo dugu. Turkesa kolorean puntu irristatua, eta 2 katetxo airean, puntu altu bat, leku berean, eta puntu altu bat egingo dugu, puntu altu bakoitzean. Eta zulotxora iristen garenean, katetxoa dagoen lekuan, berriro ere beste puntu altu bat egingo du. Bai? Eta horrela, berdin, jarraituko dugu buelta osoa. Bai? Poltsaren gorputza, hemen amaitzen delarik. Bai, horrela jarraituko dugu, puntu bat eginez, puntu bakoitzean, eta zulotxora iristen garenean ere beste puntu altu bat katetxoaren gainean. Iritsi naiz azkeneko buelta honen amaierara, hemen puntu irristatua, kasu honetan ja, ez dugu kolore aldaketarik egingo, eta orain, poltsa
den gorputza egina dago, eta faltatuko litzaiguke puntu irristatuak, puntu irristatuen lerrotxo bat egitea apaingarri moduan, eta ertza pixkat potoloagoa gelditu dadin. Ez bazaizkizu horrelako puntua, ez badituzu horrelako puntua gustoko, karramarro puntuare egin dezakezu, hori gustora. Orduan, horrela, puntu irristatuak egingo ditut, ertzean, eta horrela geldituko da poltsaren ertza. Iritsi naiz, buelta honen amaierara, katetxo bat airean, aria moztu, eta begira nola gelditzen den ertza hau. Eta orain, ariak moztu eta galdu egingo ditugu, eta sokarekin hasiko gara. Poltsaren soka egiteko, katetxo bat egin dut, bai? Luzera minimoa izango da poltsaren zirkunferentzia 2 aldiz, hori izango da minimoa, eta amaitzen dudanean, horrela erabili dezaket, edo indar pixka bat gehiago emateko, hemen, katetxo bakoitzean, puntu irristatu bat egingo dut. Egiten duzun poltsa oso handia baldin bada, agian komeni zaizu sokan puntu irristatuak egin beharrean, puntu altuak egitea, 2 lerro adibidez, eta tira hori erabiltzea. Hori badakizu aukeran. Zuk nahi duzun soka erabili dezakezula. Bestalde ere, adibidez makrame egiteko soka bat ere erabili dezakezu, hori irudimenak agertzen diguna. Eta horrela jarraituko dugu, begira orain soka pixkat handiagoa edo potoloagoa gelditzen da, eta amaitzen dudanean ikusiko dugu nola jartzen den poltsa. Begira, amaitu dut soka, bai? Eta puntua askatu gabe, poltsa hartuko dugu, bendago poltsa, obaloa mantenduz, bizulotxoak bata bestaren aurrean jarriko ditugu, eta orain, soka hemendik, bizulo hauetatik pasako dugu, eta orain, beste 2 zulo hauetatik. Eta 2 ertzak sokaren. 2 ertzak elkartuko ditugu. Eta nola, puntu irristatu batekin. Horrela, puntu irristatua. Egingo dugu kate bat. Airean, sokatik tira egingo dut, eta orain, artile jostorratzonekin 2 ertz hauek ondo finkatuko ditut. Horrela. Eta hemen kakorratza sartuko dut. Kakorratza ez orratza. Eta horrela puntada pare bat emango dizkiot. Eta ondoren aria galdu egingo dut. Eta beste aldearekin gauza bera egingo dut. Aria hartu. Eta horrela. Hemendik tira. Eta aria galdu egingo dut. Bai? Oso ondo, orain. Ertzak edo sobratzen diren sokak galdu egingo ditut, moztu egingo ditut, eta ikusiko dugu nola lotzen den. Listo, galdu ditut eta izkutatu ditut ariak, eta prest daukagu
poltsa, orain, horrela irikiko genuke, bi ertzetatik heldu eta horrela itxiko litzateke, edo bestela irikitzean hemen beko ertzak hartu, horrela eraman dezakegu, edo ertz batetik besterik ez hartu eta horrela eraman. Hori zure gustura. Mila esker horregoteagatik eta datorren astean ikusiko dugu elkar berriro.